Hurrengo puntua mugikortasun programak dira. Ateratzen diren mugikortasun programa guztiak gure web orrian argitaratzen ditugu. Lauki horretan agertzen diren programak Euskal Herriko Unibertsitateak kudeatzen ditu zuzenean. Orain, hasiko gara programa bakoitzaren ezaugarriak azaltzen. Ikasle praktikak. Nortzuk eska dezakete beka hauek? Gradua, mastera edo doktoretzan matrikulatutako ikasleak Euskal Herriko Unibertsitatean. Praktika hauen gutxieneko iraupena 2 hilabetekoa da. Eta beka hauek Erasmus Plus programaren esparruan daude sartuta, beraz, aukera ematen dizu Europar mailan praktika batzuk egiteko. Praktikak egiteko espediente akademikoa eduki behar duzu irekita. EPS bekak. Beka hauek eskatzeko Euskal Herriko Unibertsitatean graduko edo master ofizialeko azken ikasturtean matrikulatuta egon behar zara. Praktika hauek 3 hilabeteko praktikak dira Europar mailan. Beka hauek ere Erasmus Plus programaren barruan sartuta daude. Kasu honetan, beka hauek eskatzerako orduan ikasla izan behar zara, azken ikasturteko graduko edo masterreko ikaslea, eta praktikak egingo lirateke behin titulazioa bukatuta daukasunean. Orain arte ikasle praktikak eta EPS-bekekin egin diren mobilitate guztiak 14 herri ezberdinetan egin izan dira. Hor daukazu herrialde horien zerrenda osoa. Global Training bekak. Hauek dira Eusko Jaurlaritzak argitaratzen dituen beka batzuk eta entitate ezberdinak kudeatzen dituzte. Horietako bat Euskal Herriko Unibertsitatea da. Nori dago zuzendua? Alde batetik tituladunentzat, 30 urte baino gutxiago dutenentzat, eta Euskal Autonomia Erkidegoan erroldatuta egon behar zarete. 6 hilabeteko praktikak egitea ahalbidetzen du mundu mailan. Eta bukatzeko behin programa dago. Programa hau unibertsitateko titulua duten Euskadiko gazteentzat zuzenduta dago, eta bertan nazioartekotze arloan espezializazioa lortu nahi dutenentzat. 3 fase daude programaren barruan, lehenengoa nazioartekotze arloan prestakuntza bat jasoko zenuke, titulu propioa. Bigarrenik, praktika batzuk egiten dituzu entitate kolaboratzaile batean nazioarte mailan, eta 3. fase izango litzateke praktika batzuk enpresa batean mundu mailan.